hamburguesan lehiaketan parte hartzen ari gara eta, bueno, ontsi hasiko gara egiten. 2 hamburguesa mota dauz, bata tradizionala, doroa kipule, letxugie, hamburguesa ternerana eta gaztaie. Okela ona izan behar dala eta bere puntuen egon behar dala. Hori da hamburguesa, batez be, ternera zaporik indien. Arrautzen gorringoagaz da soja eta Pedro Ximenez egaz indako krema antzeko bat, mazeratu dugu lehenago, 3 orduz. Ekarri dugaen trabankulo hau, ribalak akojonatzeko. Eta egin dugu gazta salsa, ez dakit. Ego dugu landasa hori normala, letxugagaz da kipulagaz, tomatea da gaztagaz. Eta bestea hori, egingo dugu baconagaz, cebolla hori karamelizadagaz, da hori salsagaz. Salsa queso, cebolla caramelizada, benetari, letxuga bebai, patata batzuk pikatzeko, okela. Tipula, lechuga, tomate, mayonesa, Gure hamburguesa da Príncipe urdina. Da gazta urdinarekin, champiñoiekin, tipula potsatua. Zerekien? Badauka tipula, letxuga, mayonesa eta hamburguesa. Bigarren hau daukala champiz eta beikuia. Eta gure sekretua gustu dela improvisazioa. Usonek, osakazoia txartotzeko badan, ez da erosio reservak. Nire zazpireko begutxe, nio goiz da. Hamburguesa, holandesa, normala. Eta gero, librean, aurkezuko dugu una hamburguesa de rabo de toro. Con una cremita de Idiazabal y una reducción de rabo de toro con mostaza.